Don Sofá. Atxeden ekipoen salmenta xeatua. Printze zoriontsua. 3. kapitulua. Horma handi bat zegoen gazteluaren inguruan, eta horregatik ez nuen inoiz ikusten atzean zegoena. Baina egia esan, ez ninduen asko kezkatzen. Baina orain, hemen nagoela, dena ikus dezaket, eta hiri honen zatarkeria eta miseria ikusten ditut. Eta horregatik, nire berunezko bihotzak negar baino ezin du egin. Enara txikiak harrituta entzun zituen printzaren hitzak. Begira, kale txiki hartako etxe batean jostun bat bizi da, esan zuen printzeak. Oso argal dago, eskuak lastuak eta josteko ziztadaz beteak ditu. Bere ondoan haur bat dago, bere semea, oso gaixo dagoena eta horregatik egiten du negar. Enaratxo, eramango alzenioke nire espataren ukabileko errubia? Ezin naiz irulki honetatik mugitu. Sentitzen dut, baina Egiptora joan behar dut. Nire lagunak haun daude, eta nik ere joan behar dut. Mesedez, Enara, gera zaitez nirekin gau batez, eta izan zaitez nire mezularia. Enarari aurrak gustatzen ez bazitzaizkion ere, printzeak hainbesteko pena eman zion, azkenean, geratzeko erabakia hartu zuela.